Gogoan daukat zure deia jasotzean eta gonbidapena jasotzean hartu nituen lehen apunteak edo pixkat ikusi nuen buruan nondik jartzen ari zitzaidan martxan izan zen arretaren gaiaren bueltan. Horre lotutako hainbat irudi, irakurgai, etorri zitzaizkidan lehenengo burura. Egin artean liburu konkretu bat, El eclipse de la atención artikulu bilduma bat, Oier Etxeberria eta Amador Fernández Abaterrek koordinatutakoa. Eta ideia orokorrago bat edo azkenaldian askotan entzun dudan eta lanean ere askotan jasotzat tokatu zaidan ideietako bat kontemplazioaren tempoa edo galtzen ari dela gaurko munduan, ez? Uste dut asko esaten duela horrek bizi dugun garaiaz eta nahi nuen pixka bat horri tartat eskaintzeko baliatu hitzen eskolako saioak eta pixka lotu hori ere praktika artistikoarekin, ez? Kontemplazioak eskaintzen digun bai bizitzeko eta inguruarekin harremantzeko modu dagokionez, baina baita praktika artistikorako, ez? Ulertzen dudalako, horre baldintza bezala edo egoteko modu importante bat bezala.